Eusko Jaurlaritzak aurkezten du hurrengo lau urtetarako beharrezkoak izango zaizkigun informazioak. Patxi Lopezen Euskadi Berrian bizitzeko 10 mandamenduak. Espainia duzuzuk maitatuko, bai eta, albezain ongi, albezain ongi, zerbitzatuko. Euskaldunak baskoak baino ezkarelako, ez duzu Nafarroa, inoiz eguraldiko, Mapa barrun sartuko. Hizkuntz berdintasuna dagolako, ez duzu. Inoiz lan baterako. Euskara eskatuko. Separatismoa gelditu behar delako, ez duzu. Kotxeko atzealdean, ardila txapegatuko. Zemeak ez dizu euskaldunduko, ez eta, inoiz ikastolara. Ez dituzu bidaliko. Patxik natura maite duelako, etzara, atxeteren aurka, inoiz jardungo. España badelako beharrezko. Duzuzuk. Udaleko balkoian. Piperpotoa jarriko. Jantzi abertzaleak ditu kenduko. Txapelak. Hemendik aurrera, debekatuko. Ta gauean euskota eskainiko. Zer eskainiko? Potxo jata ipurri. Españolisten dako.